Mila esker. Bueno, nire galdera da, ea behin protagonista eta beste pertsonaiak aztertuta, ea ere bai antagonistaren papera horri buruz hausnartu duzun ere bai, edo ez duzu lana izan hori zure lanan ba, erakutsi nahi. Era horre zalantzak izan gituela, nola aztertu, bai protagonista nagusia, eta erabaki genuen zuzendariarekin batera izan zen, aztertzea berdin. Genero estereotipoak nola ematen diren, oza, hartze antagonista hori, protagonista bat gehiago bezala. Ez emon berezitasunik. Irakurke, azterketa horretan. Agian baliteke egotea justo aukera hori nola estereotipo hori agertzea batez be antagonistaren aldetik? Eta nire impresioa da adibidez, eh? Behan nik esango dut nuke, gaur egun irakurtzen dituan liburuetan antagonistaren paper hori, jo, ez dut esango desagertzea desagertzen denik, baina 80ko hamarkadako liburuetan argiago ikusten nuen nor zen antagonista, nor zen gaiztoa, eta gaur egun erakit politikoki zuzen horretan eta esnabil berdintasunaren inguruan, ba, jarrera desegoki eskor txarroiek bizka bat alfombra azpian edo sartzen diren. Bai, oso interesgarria izango litzateke aztertzea bakarrik antagonistak nolakoak diren eta zer ezaugarri dituzten, ateratzea antagonisten erradiografia bat. Hori beste baterako utziko dut. Zuri galdetzagatik, animatu zarela. Naturen batekin sorpresa atsegina edo desaitsegina hartu duzue. Harritu zaituen. Bueno, ben animatu zaitezte bitartean denbora eginez. Aperitibo bat izan da, benetan gomendatzen dizuegu, nahi baduzue, interesa baduzue, lana pixka gehiago begiratzea, lan mardula da, eta berak aukerak eta bat egin du, zaila suposatzen dut, gaur hemen azaltzeko denbora honetan. Benetan matiz asko eta gauza interesgarri asko daude lan osoan, nola bai, eta aurkibidea dakazu ekarpeta, baina, bueno, bihai daiko dizuegu esteka edo artxiboa bera, eta sakondu da izakezue bat edo batzuk edo... Tesia horrein dela hiru urte orkestu nuen eta hiru egun hauetak freskatu behar izan dut memoria, eh? Horaz horregatik igual batzutan trabatu ngeiz eta... Aztin gaikorik izan, PowerPointa prestatzeko, orkerfena prestatzeko, eta bar, baina bon, zaitu nahi zalik eta argien egiten. Eta igual horregatik ez deko zuen alderarik oso argi utzi dugulako erradiografia larogiko abarkadako literaturana eta gaur egunekoa. Inoiz, mintegitar eta batzuk komentatu dezue igual, liburutegia, eskolako liburutegia, ero gelakoa, errebizatu egin dezuela, ero ari zinetela errebizatzen, errebizio horiek ez dakit, ondo jun dira, ez dira ondo jun, ikusita larogeiko hamarkada hortakoak eta gaur egungoak, gure liburutegian larogei hamarkada hortako asko ditugu oraindik, hor gan gordeta eta igual behiratu beharko genuke, noiztik ez dira berriak erosten edo jakinda berriek badutela zer aldatuta zerbait. Gero ere, tesi osoa irakurri nahi ez baduzuen logikoa denez, badaude artikulo pare bat, bate egan aldizkarian, euskeraz dena, eta jasotzen duena pizka bat gaur kontatu dizuedana, eta gero beste bat gaztelaniaz, Oknos aldizkarian, Gaztelania Mantxako Unibertsitateko aldizkari batean, eta tesi bat baino asko sariñagoa, eta
arinagoa da, da laburragoa izatez aparte. Bueno, interesa badeko zue edo, datu gehiago ezagutzeko, sakonago, ba, berari helera zin gizkion. Bai, bidaliko dizkizuegu bi artikulu horiek. Bueno, nirea ez da galdera, da komentario mat, sin mas. Gabonetan, Olentzerok beti hartzen du gure eskolara liburuak, ez? Gelako liburutegiak ba, berrizteko eta handitzeko. Eta zei zaila den, irakasleontzat eta familientzat aukeratzea liburu horiek. Porque, claro, pentsatu behar duzu, bai. Betaurreko moria jantzita. Euskara maia ez izatea ere, pentsat nire eskolan oso altua, umeak bestela ez dute lurteko. Gainera, izatea erakargarria, porque umeak hartu behar du eta irakurri eta gozatu gero gehiago hartzeko eta jarraitzeko. Irakurketan. Pues egon ginen hori Gabonetako aste horretan, ni joan nintzen elkar liburutegira eta egon nintzen bi egunetan hiru ordu. Aukeratzen sei kurtzoko liburuak, espentsa eta hiru liburu kurtzoko. Eta egon nintzen, pues hori, sei ordu totalean aukeratzen liburuak, bueno, joan zen Olentzero, zabaldu zuten opariak, eta hirugarren mailakoak zabaltzen opariak esan zuten, jo, esto Olentzero, pero si son todo pa chicas. O sea, imaginatu. Sei ordu hor, eta egin komentarioz zen, todo pa txikaz. Zeran dakiz, o sea, como que pa txikaz. Hori izan zen komentario, ordu nira kasleok esan genuen, pero bueno. Oso zaila da, oso zaila behintzat. Gure zentroan hori beti da komentarioa, jo, eta ze liburu, eta... Porque gauza bat da, hartzen dituzunak, klasean irakurtzeko, ez? Hori ja da desberdina, porque gogo zaraiekin, kritikoki analizatu dezakezu, baina, klaro, haiek irakurtzeko bakarrik eta oraindik ez duten ez hori, zentzu kritiko hori garatuta, niri superzaila iruditzen zait. Oso zaila da, genero estereotipoak oso indartsuak dira, aurriritzi horiek oso indartsuak dira, eta, baina ere agian, esaten, aurkezten baditugun, hauek, ezakite, aurkezpenetan ere itxuran ezagut, eskein neutraltasuna da, ezagut, dein irekia, claro, liburu esaten du, berdintasunaren aldeko liburu bat irakurriko dugu. Aurreritziak izan da, eta genero estereotipak izan da, bazuk aipatu duzun jarrera hori ematen da. Igual, claro, eta ez pentsatzen duzu, aurkezten dut liburua berdintasun erantz dela, edo ez dute zer esaten eta irakurtzen dugu eta ja zer ateratzen den. Oso... Azkenean ez dugu egin, baina gure kide bateko komentario izan zen, bagian tapatzea, nolabait portada, edo, eta ez ikustea, norden protagonista, edo nolakoak diren, edo, ez, itxura ere batzutan, pues hori, neska bada protagonista, ez mutilak esaten dute, ez, hau zutira, eurko. Orduan tapatzea, azkenean ez genuen egin, pues porque zen eso Olentzeroren gauza, eta bueno, denbora aldetik gainera super estu, eta ez genuen denbora egin, baina bai bagaude pentsatzen nolako pues, estrategiak ez geratzeko hori. Hau da den neska, bada mutila, a ber, zer. Neutraltasuna, eta gero bere beste arrisku bat dago, egiten ditugun azelkapenak esatea, beste guzti hau da normala, eta da, berezia dena, berdintasunaren aldeko. Hori ere niretzako arriskutxo izan daiteke, ez? Hau da salbuespena, eta beste guztia da hegemonikoa. Horrere zailkapenak egiterako orduan, zer den honen, inork ez daki ez. Aprobetsatuta hemen alboan daukadala, beitu zure iritzia edo gure eskolan ospatuko dugu, liburu eguna ospatzen dugu, eta egiten da beti maratoi bat, irakurketa maratoia ikasle guztiak, egune horretan, joango dira txandaka, titulo bat irakurtzen edo liburu desberdinak irakurtzen. Aurtengo ideia bada, atxagaren inguruan zerbait berezi prestatzea. Zer deritzozu edo zer gomendatuko zenukezuk euskal idazleen artean, betaurreko moreekin irakurtzeko, baldago seguri ideia da sola eta basurdeak atxagaren liburua, ezta? Baina ea zer deritzozun. Galdera konprometitua. Atxaga lantzea erabakitzen bada, ba, berarekin batea zergatik ez da Mariasun Landa, adibidez. Edo miren Agurmeabe, eta biak, ez dakit. Baina,
atxagak egiten duen ekarpen literarioa ez dugu zalantzak ipiniko inondik inora, ez? Venga, eta lehen esan du, ez da zer gertatzen liburu batean genero estereotipo bat agertzagatik. Gero genero estereotipo hori landu dezakegu. Nik egia zen da, irakurtzen badut emakume baten liburu bat, ba urrengoa gelan zaiatzen gaiz gizonen izaten. Eta tartekatzen. Ez, agarro, eske, eskentza hundiagoa dago atxagaren literaturan, beste, bueno, nik aipatu duzun ez atxaga, ba, Maria Sunlanda, edo Miren Agurmea be. Eta liburu horietan ere agertu daitezke genero estereotipoak. Venga, zakitu. Osta, gure asmo irakurtzen dutenean zer da, irakurzaletasuna bultzatzea, imaginazioa garatzea, berdintasun erantze estea, zeri ematen diogu lehentasuna, oso zeila da. Ego uste dute, liburu guztiak irakurri behar direla, alik eta gehia, agaro, nola eta hori, zekit. Osa, ideia honga iruditzen zaita egiten ari egingo duzuna liburaren eguna, baina hori, ez entratu bakarrik atxagaren lanetan. Egiten. Zure ikerketan argi gelditu da, helburua izan dela, zero, zentratu zarala emakumeak eta gizonezkoetan, ez da? Datuak agertzerakoan. Eta agian zeharka konturatuko zinean, ez dakit, laroiko hamarkadatik aurrera edo bibil eta amairutik aurrera, baina ikusiko zenun agian, binarismo hortik, kanpora, agertzen dira sexu aniztasunari buruzko olako ez noa esatera, estereotipak ez dira, baina aipamenak. Eta gero, lehen egin duzu galdera bat, hasieran uste dut nik ulertu dut horrela esan duzu, hemendik aurrera zer nolako aur literatura eta literatura izango den da. Agian, hortik joango da, gehiago, ez dakit. Bai, argi dago, angistasun hori tratatzen dituzten liburuak ere badaudela, lehen esan duguna, aparteko liburuak dira. Nik mitzat aztertu ditudan liburuetan, egia da, ez dudala arreta gehiagirik ipine ba, identitate sexualean edo homosexualitatean, edo, et, venga, galetu diazun ez nire impresioa da, oso murritza izan dela. Zertut aztertu, arretaz, ben, nire impresioa, liburu horiek irakurreta, larogikoa markadan zer esanik ez, ez dakite topatuko genukeen olako salbuespenak izango ziren, eta gaur egun, ba igual, angistasun gehiago dago, baina nahiko erdago. Eta nik bai uste dute, binarismo hori apurtzea beratza dela. Baina, binarismo hori egun batetik bestera, eta belaunaldi batetik bestera ezin da apurtu. Edo, ez dirudi apurtu daiteken. Baina, nik uste dut hori, binarismo hori oso mugatzaila dela. Eta, aipatu duzun, angistasun horri kalte egiten diola. Gengan zentratzen gara, binarismo horreta, ba, gizartea horrela antolatu dugulako. Baina, nire impresioa da, gutxi egitagoela. Zure galderari erantzun ez. Angistasun horretaz. Horre onda, lehen beste gai bat, non aipatu duzun, behar bada, gizartea gehiago aldatu dela literatura bera, aur literatura bera baino. Naiz eta aldaketa batzuk ikusi, liburuetan, lanen, uste dut, lanbidean, zehaz, gizartean dagoena, gehiago da, anistazun gehiago dago, zari dago, igual liburuetan jasota baino, hau da, simbolikoki behar bada literatura ez da ailegatu errealitatea edo gizartea edo ailegatu den tokira.
honekin lotuz bebai, eta igual beste gai batzukin lotuz bebai, galdera. Bai, bai, oza, esparru batzuetan, batzatu duzuna, lanbideen esparruan edo etxeko lanen banaketan, ba, badirudi literatura pizkat atzetik doala. Baina, igual, beste arlo batzuetan, igual, aurretik ez, protagonista nagusiaren paperean, koloreen, neska ereduan itxagoak, ausartagoak, jakintxoagoak, horri igual ere, ez, claro, hori gizartean ezin da gaurtu, baina, bueno, etxeko lanak bain gaurtzen dira kuantitatiboki, lanbideko datuak hor daude, ordu bai, nik ere esan guke, ba, kasu horretan, literatura bizkat atzetik, atzetik doala. Ordu, bueno, ba, hor, datuak hor daude, eta gian, osakit, argitaletxeko arduradunek, idazleek, eta aintzat hartzen dituzte. Beraien urrengo sormen lanetan, ba, kontuan izaten dute holako errealitatea. Bueno, azken galdera bat, edo bi. Utziko dugu hemen? Bueno, mila esker berari.